Kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Goazen jarraitzea etapa emozionalekin eta oraingo honetan 2-4 urte bitarteko etapa dagokigu. Bueno, hortxe zer ingo dugu? Hor norbanakoa deskubritzen ari dira, bale? Orduan, azaltzen da ez hitz gustokoa, bai? Beraien niaren baieztapen bat bezala, bale? Amorru kasketa horiek ohikoak izango dira, ez daukatelako heldutasun emozionalik. Ze behar dute muga argiak eta esan nahi dut sendoak, bale? Argiak eta hor mantentzea, bale? Hor hasten dira pixka bat emozioei izena jartzen, bai, laguntzarekin. Hasten dira pixkat bereizten. Gero ze behar emozional dazkaten? Kontentzioa, bai? Kontentzioa errepresiorik gabe, bai? Gero, pazientzia ze hor estanda emozionalak edukiko ditugu. Pazientzia normala da. Gero, emozioak zeingo diegu baliotu, baina beraien eskaera guztien aurrean amore eman gabe. Bai, hor zaila da, baina hor mantendu beharria askotan. Bale? Esan bezala pazientzia eta gogorarazi nahi dizuet, iraiako 30 eguerdik ordu batetan zita dugula. Autoestimaren 7 sekretuei buruz hitz egingo dizuet, gure haurtxoekin lantzeko. Venga, aste ederra eduki.